Bueno, estamos en el aire, ¿eh? No dan el aire. Pero sin esto, sin sonido y sin imágenes y sin nada. Que la revolución. ¿Azul ya lo ha limpiado? Ya vamos a ir en la tienda esta vez, ¿eh? Oso garbi ez da ikusten. El soldo que hace. Manda fuera de históricas. Allá arriba igual. Madre mía, está desconectado. Ahí al final. Ahí arriba. Estas que tú sabes perfectamente que tú no te puedes presionar. Venga, no. El toldo. El toldo.
Maiatza 3 arte. Pasadan urtetik, hostia, bogo zen urtea, O sea que quita. Ja jarri grabatzen. Kaixo eguerdion, Erraniko Landare Tokio Rugby zelaitik, igande honetan ere partida izango da hemen Espainiako elite mailako partida, 12. jardunaldia. Eta zein arituko diren berdegunean etxeko taldea, Errani Klub Rugby elkartea eta Valentzia.
partida aurretik kontu pare bat hiru hitz egin dugu gaur 15 hariko den jokalari batekin, bigarren lerroan hariko den Xabi Garmendia Xabo, hemen deitzen dugun bezala, eta aipatu zaion dola joan den igandean, Pozueloren kontra, arazoa izan zutela defentsa gainditzeko eta horri buruz hitz pare bat egin ditu eta gero beste galdera pare bat ere erantzun dio Xabi Garmendia. Entzun dezagun beraz, partida hasi aurretik bere adierazpen horiek. Berdin jolastengo da, eta pixkat harrapatu digute, esango ez. Badakigu nola atakatu dugun, alare egun konfiantza dakauko gurekin eta horrekin jarraituko dugu. Azkenean gauzak ez dugu maintzen, baina bintzat ateatzen nahi dira, azkezko hasiak jaiatzen eta baina berdin jarraituko dugu eta konfiantza dugu guregan. Behar bada, azken aurreko partidan, kanpo jokatu zen eta azkeneko partidan, txartel gehiagin horrek eragin izan du pixka bat ere joan den igandeko partiderako. Bai, hortan pixkat ere landu dugu, ulertan egiten dugu, bai, disciplina atletikan konduzu ibiltzeko eta gauzak atatzen dian. Eta gaurkoan, Valencia, joanekoan, 2 puntuz irabazi zenuten, guztu, baina, horrekan emango du, ez? Bai, garbiak hau irabazteko aukera azkauna eta gaur, espero, 2 puntu baino gehiago alde ateatzea. Etxeak golazten dugu, jendia esan du esanako gutxu dago eta horrek. Seguimos. Entzun dugu beraz Xabi Garmendia, gaur 15koan hariko da. Leicester zelairatuko dira bi taldetako jokalariak. Bien bitartean esango dizuegu, eguzkiak jotzen duela, Landare toki Errubi zelaian, Hernani osoan, eta pentsatze Euskal Herriko zenbait lekutan, eta horrek, osperoa pixka bat igoarazi egin du, eta jokatzeko, ongi, gero ez badu gehiegi bero zen, azken aldian eguraldi aldaketa desente izan dugula, eta antzeman zuen bezala, zelaia ere nahiko bigun aurkitzen da, joan den igandean jokatu zen 11. jardunaldiko norgehiagoka, hemen, bertan, Hernani Pozueloren kontra jokatu zuen, orduan euri zaparradak izan ziren bezperan eta partida hasieran berean, zelaia berdegunea beste batzuek soropila ditzen diote, nahiko ikutua utzi zuen, nahiko lokaztua, eta antzemango duzue irudietan, oraindik ere, zelaiko zenbait lekutan, lokatz desente dagoela, beraz biguna, eta, entzun ditu zenbait horren inguruko zenbait komentario, eta aipatu digute, behar bada hori ez dela egokia Hernaniren jokoari dagokionez. Hernanik bizi jokatu nahi duelako, nahiz eta Xabo Garmendiak aipatu pixkat ezagutzen dutela kontrarioek Hernaniren jokoa, baina Hernaniri orain arte behin komen izan zaio eskura jokatzea, edo erritmo handiarekin, eta lokatzak eten egiten du. Zelairatzen ari dira jokalariak, eta guk ereserkiari emango digu paso, eta jarraian egingo du kontaketa.
Bai? Ederki, entzun duzue partidaren aurretik jartzen dugun ereserkia, eta oraintxe bertan eman dio hasiera partidari, gaurko norgehiagokari, epaileak. Hain justu hauek dira gaurko 15koak, orain eskasa izango den tarte hau jarraituko dugu. Valentziak ederki irabazi du alboko sakon norgehiagoka, eta horrein ondorioz Uztatzela osatu, eta ikusten duzuen bezala gaur berdez dihardute Valentziarrek galtzatxuriekin eta erranik ohiko jantziarekin. Defensako ostika da Valentziak. Egin dizegun beraz 15koei. Valentziak hauxe zelairatu du. Lehen lerroan Daniel Navarro ezker arroin eta Jeremias Starter eskuin arroin, 1 eta 3, eta orpokatzailea azalkaria 2 zenbakiarekin Álvaro Aquino. Bigarren lerroan 4 zenbakiarekin eta kapitaina Pelain Penigo, Robin Penigo, eta 5 zenbakiarekin Pablo Eduaga Gómez. Hirugarren lerroan ezker aldetik Kinross Cameron, eta 7arekin eskuin hegalean Javier Bueno, 8arekin giltza Matias Vilas Ziprikek. Uztartzaile erdia Teo Lucas Traver, joko zabaltzailea 10arekin Juan Cruz Menigaos. 3 laurdenetako lerroan ezker hegalean Mario Coronazio, eta 14 zenbakiarekin eskuin hegalean Patrick Cabale. Eta erdietan 12 zenbakiarekin Marcos Zizu, eta 13 zenbakiarekin James Trensure. Eta gibelean 15 zenbakiarekin Javier de Orbaneja. Orain aipatuko dugu Erraniren 15koa. Ikusten duzuen bezala jokoan da lehia, Errani orain agintzen. Valentziaren zelaiaren 10 metroko lerroan, eta Uztartze bildua agindu du. Erranik hauxe zelairatu du, lehen lerroan ezker arroin 1 zenbakiarekin Dik Arrillaga, eta eskuin arroin 3 zenbakiarekin Beñat Iradi, eta orpokatzaile edo azalkari Einar Arratibel. Bigarren lerroan 4 zenbakiarekin Xabi Garmendi, eta 5 zenbakiarekin Jose Luciano Abezia. Hirugarren lerroan ezker hegalean 6 zenbakiarekin Julen Cano, eta eskuin hegalean Iker Eizmendi, eta giltza gaur Jonander Zapien 8arekin. Uztartze erdia Aritz Olibentza, gaur haieko Miner ordezko hariko da, eta Aritz Olibentza jarri dute entrenatzaileek. Uztartze erdi lanetan 10 zenbakiarekin joko zabaltzaile Anartz Elosegi, eta 3 laurdenetako lerroan ezker hegalean 11 zenbakiarekin Ibon González, 14 zenbakiarekin eskuin hegalean Arturo Rivas, eta erdietan Peru Burugain 12 zenbakiarekin eta Beñat Arizeta 13 zenbakiarekin. Eta gibelean 15 zenbakiarekin Jokin Olea. Beraz, aldaketatxo bat joan den igandeko Pozuelo egin kontrako partidari dagokionez, aipatu beharra dago, Beñat Arizeta ari dela partida bateko zigorra gaindituta, baina ez aldiz Xavier Lucas. Honek ere txartela jaso zuen, eta gaur ez du jokatzerik. 8 zenbakiarekin esan dugu Jonander Zapien hariko dela, eta ordezkoetan Tomas Infante, Unas Goikoetxea, Xabat Untzue, Andoni Larrarte, Joseba Díaz de Mendibil, Aieko Miner, Beñat Garmendia, eta Ekaitz Arrozpide. Zigor kolpea Erraniren kontra edo Valentziaren alde, zelai erdialdean, eta joko jarriko du Marcos Zizuk. Gibelera, Anartz Elosegi zangoarekin pitin bat gelditu du baloia, eta defensako ostika da Albora.
Beraz, alboko sake eskasa Valentziaren alde. Gauza asko aipatuko ditugu, baina beste, Hernanire laguntzaileak gaur bazkideen arteko zozketa, bazkidentzat egiten den zozketa, sagardotegi bisita, Oialume Zarrek eskaintzen duen bazkaria, 0-0 bat zenbakiari dagokio, 0-0 bat, bazkideen oparia, bazkideentzako oparia. Jarrai dezagun partidarekin, orain ja Valentzia sartu da Hernaniren zelaian, keinua egin ezkerraldea, eta hor Mario Coronado jaso du baloia, keinua egin, irrizkin bat ere egin du, baina eutsi dio baloiari orain, jokoan dihardute, Hernanik eskuratu du baloia, Hernanik lapurtu dio baloia Valentziari, Gipuzkoarren 20 metroko marraren gainean, Einar Ratible jaso du, talka egin aurrelari Valentziarren aurka, baloiari eustea lortu dute, Hernaniarrek eta orain, Meñatalizeta kostikadatxoa jokoan jartzeko, eta Albora, Armailaren aldetik, Albora, partida zizenetik 6. minutua bete da, eta momentuz, huts eta huts gogoratu behar dugu, joan den igandean, 11. jardunaldiko norgia okan, Hernanik huts eta 9 galdu zuela CRC Pozuloren kontra, hemen Landare Toki Errubi zelaian. Ezin izan zuen Hernanik partida horretan Pozueloren defensa gainditu, eta Pozuelok errentagarritasun handi atera zion, eragindako zigor kolpei, 3 zigor kolpe gauzatu baizituzten Madrildarrek. Ea ba, hemen orain haserre alditxoa, epaileak bideratu egin nahi du. Gogoratu behar dugu, joanikoan, lehen itzuliko norgehiagokan, orduan 3. jardunaldiko partida izan zen Valentzian, 17 eta 19 irabazi zuela Hernanik, 17 eta 19 irabazi zuela Hernanik, naiz eta Valentziarrek 3 segu egin eta Hernaniarrek 1. Horrek esan nahi du, gainerako tantoak Hernaniri dagokionez, zankoz gauzatu zituztela. Orain hemen zigor kolpea Valentziaren alde, jokalari pisutsuak ditu aurrean Valentziak, orain aukera izango dute, zigor kolpe hori algetara jaurti, baloia, eta partidako lehen 3 tantoak eskuratzeko. Hain justu ere, Juan Cruz Zigazek jaurti du, eta asmatu egin du. Hagen artetik pausatu du baloia, eta 9. minutua betetzear dela, huts eta 3, Valentzia aurretik markagailuan. Juan Cruz Mesigosek aitzinaratu du Valentziako taldea markagailuan. Orain defentsako ostika da Valentziak, Anartzelosegik jaso eta berak ere zangoz, ostikoz, gorantzako baloia bidali du, zelaia okupatzeko, hain zuzitu ere, Valentziaren zelaiko 10 metroko lerroaren inguruan diardu jokoak, Valentziak uztartze irikia antolatu, eta ostika da bikaina jodu Teo Lucas Traberrek. Orain berriro,
Baloia itzuli, goitik, Gibeleko jokalaria Javier de Orbaneja jaso du, eta Erne, azkenean, zorionez, Peru Burugainek lortu plakatzea Javier de Orbaneja, ezkerre galetik, arriskuari zelako sortzen Valentzia. Valentzia Gibelean ere, atzeko lerroan ere, jokalari indartsuak ditu. Beste, Gibeleko jokalaria 15 zenbakia duen Javier de Orbaneja, jokalaria handia, eta zulua egiteko ahalmena duen jokalaria. Orain, uztartze bildua, Hernaniren zelaiaren 20 metroko lerroaren gainaldean, beti ere, Armailaren aldetik. Eta Hernaniarrek sartuko dute, baloia Aritz Olibentzak uztartze erdia, baloia eskuetan du, pasabidetxoan sartzeko, lehen lerrokoen pasabidetxoan, eta Jonander Zapiainek jaso du berdegunetik baloia, eta orain uztartze ireki antolatu ondoren, Olibentzak eskuinaldera, eta zigor kolpea eragin dute Hernaniarrek, hain justu ere, Valentziako eskuin arroinari adierazi dio. Zigor kolpea eta luze bai, baina ez du lortu baloia albora bidaltzea, eta Javier de Orbanejak jaso ondoren, zangoz luze, hor lokatzetan sartu du baloia, eta defensako ostikada Olibentzak, bikain jaso du Javier Buenok, eta eskuinera ari dira jokatzen Valentziarrak, zelai erdia gainditu dute azkar, bizi-bizi, uztartze bildua irekia errekaldetik, urume aldetik, eta momentuz, erasoak defensa, zango jokoa, eta antxe diardu Anarzelosegi, baloi hori jaso baina, zigor kolpea adierazi du epaileak, plakatze hori berantiarra izan delako adierazi du, eta horren ondorioz aukera aparta du Valentziak berriro agetara jaurtitzeko, eta beste 3 tanto Patrik aratzeko. Hain justu, Patrik Kabale hariko da lan horretan nahiko erreza du jaurtiketa, ea ba, badakizue, ez lehen esan dugulako, Valentzia huts eta 3 jarri dela aitzinetik, aurretik 9. minutuan, Mesigozek agetaratutako baloia, eta orain ere Agan jo, eta asmatu du Agen artetik pasaraztea Patrik Kabalek. Ondorioz, 14. minutuan, huts eta 6. Kabalek eman dizkio Valentziari 3 tantoak, eta orain jokoan Jokin Oleak goitikako baloia, ailegatu dira Hernaniarrak kokagunero horretara, baloia Valentziare jaso duten kokagunera, eta orain defentsan ostika da, baina ongi jaso dute Hernaniarrek, zelai erdian da Anarzelosegi, baloiari tinko eutzi, eta ezkerrera eskura jokatuz, metro batzuk irabaztea lortu dute Hernaniarrek, baina alboko sake izango da, baina Arizetak azkar jarri du joko, baina eten egin du epaileak.
Ea ba, uzartze bildua papera erabilia ibalin baduzue, garbi papergintzan diartuen enpresak, hor iragarkia ikusi duzuen bezala, lagunduko zaituzte, Kominter ere laguntzaile du erranik, sos kontuetan eta baita uria gurpilak ere, neumatiko zuria, hor zigor kolpe izango del lekuan agertzen diren, Hernani Robi talde klubaren laguntzailea. Eta orain berriz, albora bidali du baloia Valentziako jokalariak, eta beraien alde izango da zigor kolpea izan delako. Hernanin badakizue, kasik egunero, egunkari bat zabaltzen dela eskualdean, kronika, eta horren iragarki horren azpen izango da, alboko sakea Valentziaren alde eskasa, Álvaro Abino jarri du jokoan, baina ez dute baloia hartzerik izan, eta ondorioz Hernani orain erasoan. Hendik Arrillaga baloia jaso, uztartze ireki eragin du, Olibentzak zangoz jo nahi izan du, baina jokoz kanpo zegoen Valentzieko jokalaria, eta ondorioz zigor kolpea Hernaniren alde. Beina eta arizetak luze, albora, erreka aldera, eta antxe jarriko du jokoan Hernanik zigor kolpea beren alde zelako. Eskasa nola edo ala bere ganatu Hernanik, baina berriro albora atera. Horren bestez, Valentziaren aldeko eskasa izango da. CMC iragarkiaren azpialdean. Bikain jaso baloia bi eskutara, Pablo Erwin Gomezek, eta horri esker, arriskua sor dezakete eskuinaldetik Valentziarre, baina azkenean albora atera da baloia, azkar jokatu nahi izan dute Hernaniarrek, baina eten egin du jokoa. Ea ba, eskasa orain Hernanik jokoan jarriko du, Einar Arratibel, Hernaniren ensegurotik 5 metrora, Bikain jaso du Iker Eizmendik, baloiari eutxi, 22 metroko lerroraino ailegatu dira Hernaniarrak, uztatze irekia eta zigor kolpea Valentziaren aurka. Baloia gorputza beheratu eta baloiaren irtera oztopatzeagatik. Beñetalizetak luze, oso luze, albora atera da eta jokoan jarri dute Valentziarrek berehala. Orain Javier de Orbanejak ekin dio erasoari, kontra erasoari esango genuke, eta Teo Lucas Traberrek gibelera pasea egin, eta zangoz goitikako jokoan. Orain Anarzelosi jaso du, eta gauza bera. Baloia gorantz, zelaia okupatzeko, eta nolabaiteko defensa antolaraziz Valentziarrek zangoz albora. Orain baloia bi eskutara izango du jokoan jartzeko Jonander Zapiainek, orpokatzaile lanetan orain. Erdira bai, baina ez du jasotzerik izan Jose Luciano Abezia, bai aldiz Valentziak. Eta gainera baloia
aurrera erori zaiela Erraniarrei eta uztartze bildua Valentziaren alde. Esan dezagun, jada 20 minutu bete direla, 21, eta aurretik dela Valentzia utxetasi markagailuan zigor kolpez gauzatutako jaurtiketei esker. Uztartze bildua eskuinaldera biziki jaso du Metrasbil Sprikek baloia berdegunetik eta orain gainera jokoan ari zirela Valentziarrak zigor kolpea egin dute ustez baloiari legezkanpo eusteagatik. Aipatuko dizugu 11. jardunaldiko norgehiagoka dela eta atzo 3 partida jokatu ziren eliteko Espainiako eliteko mailari dagokion maila honetan. Hain zuzen ere Gernikak Madrilen irabazi egin zion Cisnerosi 34 eta 41. Beste norgehiagokan Lesabellesek, Valentziako Lesabellesek 44 eta 24 irabazi zion Kataluniako Sant Cugat taldeari. Eta Madrilen ere Pozuelok 57 eta 12 irabazi zion Belenos talde asturiarrari. Gaur, Hernani Valentziaz gain, Feniz Las Rozas izango da norgehiagoka. Feniz Zaragozako taldea. Hemen jarraitzen dugu jokoarekin. Landare toki errubi zelai berdegunen naturalean. Valentziarrak erasoan orain ezkerraldik Armailaren aldetik eta zigor kolpea Valentziarren alde. Segurunik albora bidaliko du edo ez, erabaki dute Robin Penigo kapitainak agetara jortitza erabaki du beste 3 tanto biltzeko asmo tinkoarekin. Gogoratu, huts eta 6 ari dela irabazten Valentzia. Joan den igandean, Erranik hemen galdu egin zuen ligako partida, Pozueloren kontra, huts eta 9 transmisioaren astapenean aipatu dugun bezala. Eta esan dezagun, atzoko norgehiagoka horiek kontuan hartuta, itxoingo du pitin bate Valentziko joko zabaltzaileak baloia ostika dezan, Juan Cruz Mesigosek hain zuzen ere, eta baita gauzatu ere, aurreneko berak gauzatu du, eta baita 3. aukera baliatu ere, markagailua erabat kontra jartzeko Hernaniarrei. 24. minutuan, huts eta 9 justo, joan den igandean, emaitza hori izan zuen Hernanik Pozueloren kontra. Erditik sakea egin, Jokin Oleak, luze, gorantz, denbora emateko taldekide gailega zitezen, baina momentuz, Valentzia nagusi da, baloiaren jabe da, uztartzirekin ondoren, Teo Lucas Traberrek luze jodu, zangoz, albora bidaliz, kasik zelai erdiraino, eta handi jarriko dute jokoan, Valentziarrek.
lehen aipatu dut, joanekoan, lehen itzuliko norgehiagokan, 17-19 irabazi zuela Hernanik. Orain, bikain jaso du Iker Eizmendi baloia, Beñat Iradik, Beñat Arizetak, eta Imon Gonzálezek jaso ondoren baloia, Uzartze irekia eragin du, Olibentzak ezkerraldera, Beñat Iradik, eta berriro Olibentzak hartu du baloia, eskura laguntza behar du, Uzartze irekia horretan, eta Imon González zabaldu ezkerretara. Orain Xabo Garmendiak, Xabik, ongi eutsi dio baloiari, Uzartze irekia eraginez, baina aurrez zigor kolpea Anartze Losegik, bizi jarri du, Hernanik azkartasuna nahi du jokoan. Orain Einar Arratibelek eutsi dio baloiari, Uzartze lasoa osatu. Ez du erresa izango, jokalari pisutsua dituelako Valentziak, orain Anartz Elosegik eutsi baloiari, Uzartze irekiarekin, Olibentzak, Abeziari eman dio, pasada dio baloia, eta Hernaniarrek zigor kolpea eragin dute, Valentzia jokoz kanpo zegolako, minartuta jokalari bat Hernanin, eta baliatuko dugu momentua, Beñat Iradik minartuta dago, eta esan dezagun atzoko emaitzoiek aipatu ditugun emaitzaien ondoren, alegia Gernikak 34 eta 41 irabazi zion Cisnerosi, Pozuelo 57 eta 12 Belenosi, eta Lesabellesek, Valentziako Lesabellesek 54 eta 24 San Kugati ondorioz, momentu zenula dugu sailkapena kontuan hartu gabe gaurko bi emaitza hauek. Itxoin dezagun pixka bat, Beñat Arizeta aukera duelako, Agetara jaurti eta Hernanien lehen 3 tantoak lortzeko, hori da. 27. minutuan, 28 esango genuke, 3 eta 9, Beñat Arizetak. Josuren kontra etxu jokatzerik izan txartelen bilketagatik, baina gaur bai eta beharrezkoa izango dira zenbait aukera ustikoz tantoak lortzeko. Esan dezagun bera sailkapena, lehen postuan San Cugat, 39 punturekin, baina esan bezala 12 partida jokatuta, bigarren Gernika, 36 punturekin, 11 partida jokatu ondoren, hirugarren CRC Pozuelo 35 punturekin, honek ere 12 partida jokatu ditu, Zaragozako Feniz laugarren 32 punturekin, 11 partida jokatuta, bosgarren dugu Hernani, puntua gutxiarekin, alegia 31arekin, 11 partida jokatuta, gauza bera edo Hernanik adina puntu ditu Larroza 6garren postuan, 31 puntu, 11 jokatu, 7garren Valentziako Lesabellez 20 punturekin, 12 partida jokatuta, 8garren Valentzia, gaurko Hernaniren kontrarioa, 17 punturekin, 12 partida jokatu ditu, 9garren Belenos, 16 punturekin, eta azkena Cisneros, Cisnerosek 8 punturekin. Men jendea kexaka, uste izan baitu, alboko sakia izan bertzuela, eta horregatik kexo orain, jarraitzen du Valentziak jokoan. Eten egingo du epaileak baloia, partida, hitz egiteko Hernaniko jokalariekin. Txartel horia zeini hor ikusi duzuen bezala Julen Kano gazteari. Beraz, Hernanik 14 jokalarekin jardungo du ondoko 10 minutu hauetan. Hori tarjeta hori atera dio, ikusi duzuen bezala Julen Kano gazteari. Lehen zatik ordu erdia bete den
honetan. Eta hori baliatuko du, Valentziak berriro agetara jaurti eta markagailuan zuloa zabaltzeko. Prest da kasu honetan Valentziako gibeleko eskuin hegaleko Patrick Kabale baloia hagen artetik pasarazteko. Ez, eskuinaldera joan zaio, eta momentuz markagailuan 3 eta 9. Baina jokalari bat gutxiago errani, hori bai. Orain Anarzelosegi azkar jokatu nahi, ostikadatxoa, baina baloia modu bitxian eskuratu du baloia Valentziarrek, eta orain ezkerrera arriskutsua izan daiteke. Pase bikaina egin duelako Javier de Orbajak, Uztatze irekia bai, beti ere Valentziaren alde. Teo Lucas Traberrek eskuinera jokatu, indartsu, Daniel Navarro indartsu, baloia hori hartu eta Uztatze irekia eragiteko. Eskura jokatzeari ekin dio Valentziak. Azkar bizi, orain Kiernos Kamerunek baloiaz jabetu eta pasea. Uztatze irekia Lucas Traberrek eskuinaldera. Zigor kolpea Valentziaren alde eta bizi-bizi jarri du jokoan Valentziak ezkerre galetik. Jokalari indartsua Javier de Orbanejak. Uztatze irekia eta hurbil dira, Valentziarrak, segula errutik oso hurbil, 8 metrora hor nunbait. Baloia jasoko du berdegunetik Teo Lucas Traberrek, eskuinera zabaldu. Pasea Juan Cruz Merigosek eta badoa zensegoa egitera. Hain justu ere, 3. lerroko Giltzak Matias Vila Skruzipek. Baliatu dute momentuz primeran Valentziarrek errani jokalari bat gutxiagorekin ari dela. Ondo jokatutako jokaldia egin du Valentziak. 3 eta 14 momentuz markagailuan, esan dugun bezala. Matias Vila Skruzipek egin duen enseguari esker. Matias Vila. Eta erresa dauka jartiketa, eta beste 2 puntu gehitu dizkio markagailuari ezkerregalak Patrick Kabalek. Ondorioz, 33. minutuan 3 eta 16 Valentzia aurretik. Jokin Oleak zangoz gorantz baloia, taldekideak iristitezen, lehen aipatu dugun bezala, baina Valentziarrek ongi jaso dute goitikako baloi hori, orain Anarzelosek erantzun nahi du, kontraerasoan, defentsatik hasita, Uztatze irekia, Olibentzak ezkerraldera, baloia, pixka bat nahasten ari da jokoa. Epaileak ere agindu behar du hor, behar den bezala. Eta orain zigor kolpea Hernaniren kontra. Baloia esango genuke, lurreratzeagatik eta esaskatzeagatik. Eta ondorio txarra Hernanirentzat. Valentzia jaurtik eta baletuko baitu, agetarako jaurtik eta markagailuan zuloa areagotzen jarraitzeko.
Pres baloia ostikatzeko, Patrick Kabale, lehen orain dela oso gutxi gauzatu du ensego transformaketa, eta luze, gorantz, ongi, bideratua, eta baita zigor-kolpea gauzatu ere. Ondorioz, zuloa gero eta nabarmenagoa, Valentziarren alde. Lehen zatiko 36. minutuan, gogoratu, oraindik jarraitzen duela Julen Kanok zigorrarekin txartel hori atera diolako epaileak 30. minutuan, eta kasik ja lehen zatia bukatu arte Hernani 14rekin ariko da. Valentziaren 22 metroko lerroaren gainealdean uztartze irekia, defentsako ostikada, luze, eta alboko sake izango du beraz Hernanik alde, ea lehen zati honetan beste tanto batzuk lortzen dituen. Ikus dezagun guri eguzkiak aurrez aurre ematen digu, alboko saka Jonander Zapienek, eta Iker Eizmendik bikain jaso du Ustazelaxoa osatu, Hernaniko aurrelariek, Olibintzaren aginduak betetzen, jarraitzen dut Hernaniarrek metro batzuk jokaldi horrekin irabazten, baina defentsa zorrozari da egiten Valentzia, eta gainera beraientzat uztartze bildua. Erne daude defentsan Valentziarrak edo indartsu, eta trabatu egin diote Hernaniri erasoko jokaldi horretan aldea egin zezaten Hernaniarrek. Orain uztartze bildua Valentziaren alde. Teo Lucas Traver baloia eskuetan duela, lehen lerrokoen arteko pasabidetxoan baloia sartu, alde pitin batekin, albadu. Eta Valentziarrek defensa landuko dute. 16 tantoko aldea ja desenteko aldea da, Valentziak duena. Lehen itzulian, 3. jardunaleko partidoan Hernanik irabazizun, baina 2 tantoko aldearekin, orain momentuz, Valentziari ongi datorkio eguzkia segur nuenik. Eta zelaia ere behar bada, beraientzat aldekoa da. Momentuz ikus daiteken bezala, zigor kolpea Hernaniren alde. Uztartze horretan, Valentziako lehen lerroa bera egiteagatik, alboko sakera, albora bidaliko du baloia Beñat Arizetak, handik eskasaren bitartez jokaldi antolatu, irabazi ezkero jakina, eta entsego lerrutik, Valentziaren entsego lerrutik 22 metrora hor nonbait, egingo du, aterako du Jonander Zapienek, alboko sake hori. Jokalari guztiak eskasean, Beñat iradi uztartze erdia lanetan, Olibentze baloia eskuinera, Anartze losegik, Jokin Olea tartekatu da 3 laurdenetako lerroan, jarraitzen dute eskura jokatuz, Einar Arralteibele jaso du, uztartze irekia,
Aukera dute Hernaniarrek partidako lehen segua egiteko, beraien lehen segua. Ana Zelosegik ostikadatxoa, baina ez dio etekinik atera jokaldiari Hernanik. Ez dio etekinik atera, zigor kolpea adirazia zeukan, eta orain bai agindu du zigor kolpea epaileak. Ez aukera apartatu Peñateke 3 tantoa eskuratzeko, eta nik uste dut hori egingo duela, lehen zatia amaitzar delako. Zigor kolpea edo, ez da aukera txarra ere, albora bota baloia, eta handik eskase irabaziten sego egiteko, baina ea zer erabakitzen duen. Jaurtiketa, hagen artetik pasaraziko du Beñat Arizetak, errisa duelako. Hori da, eta gutxienik lehen zatia amaitzeko pixka bat murriztu markagailua. 6 eta 19. Lehen zatiaren amaieran. Beñat Arizetak momentuz bi zigor kolpe gauzatu ditu, eta horri esker amairu tantoko aldera jeistea lortu du Valentziarren aldea jeistea. Orain atsedena eta laizter izango gea. ¿La tele no se ve bien allí o qué? ¿No se ve bien la tele allí o qué? Sí, pero es que aquí hay momentos que está chupándome a mí y entonces aquí baja un poco la calidad. Y claro, para que vean en la cantina y todo el resto de... Yo lo vi a cámara rápida a ratos. Tiene una visión de juego. Pero adelante el padre de Bayona, de la Internación Sub-20 español. Yo estaba bien. La segunda línea hoy
falta el otro. Es que el otro tiene que poner al hermano del uno. Ahora que se tiene el hermano cuando el hermano. Ahora todo el mundo, todos los trabajos de Ibai del foro, del Ibai poniendo la página. Ibai es el macho. Ahora creo que me va a jugar ahora yo. Bueno, vamos a subir. Eso pasa. El nieto 8 se está ganando. Pero por el primer tiempo que nos dimos, que si fuimos caros, el primer tiempo, pues que nos cara y somos tiempo de decir, oye, chavales, alguien nos tocó oye, esto no puede seguir así, hay que ganar. Todos los puntos y el jabón. Ahora los 6 primeros a la fase de ascenso, a la fase de la liga, y los 5 últimos para el descenso. A la vida juega Pero cuida, ya pesan. Amén. Sigue. ¿Estás zapado hoy? Ya sé. Sí.
Ya, sí. Ah, no, sé que juegan a los Banderas, muy bueno, es muy bueno. Eso es lo que pasa a tarde. Creo que le han hecho estaba eso. Anarte ez dago ondo, Arroz uste nolzu. Behar oso ondo, baina ez. Anarte puntu bat falta zaio. Jolasten egira tokau, ez da guzti. Tokau, gu edo tokau. Jaio Jaio ginetik. Tu chaval, espero bat, Jaio ginetik. Txia. Vaya botilla, gale, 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 gale. Giozone pistea ja galduta dauka bista, Momentuz, ikusten inor berreriko. Kano atera da. Bai, leno, txartela ateatu leno. Ederki eguerdia pasata dugu, landare toki Robi zelaian gaude, bigarren partida etxean segidan, gaur hemen Hernani Klub Robi taldeak, Valencia Robi Klub taldeak jasotzen du eliteko, Espainiako eliteko, 12. jardunaldiko norgeokan. Bi taldeak pres bigarren zatire egiteko. Epailea ere pres. Eta oraintxe ekingo dio bigarren zatiari Valentziak berak atera duelako, jarri duelako jokoan. Hain justu ere, Marcos Zizuk egin du sakea, erdiko sakea, Ana Zelosegi orain uzartze irekia eragin eta
Erraniko aurrelariak lanean. Olibentzak eskuine aldera, Urumea errekaldera, berriro uztartze irekia, bigarren hirugarren jokaldian, orain ere errekaldetik hurbil, laugarren uztartze irekia eragin, eta laster bizi-bizi jarri dut Errani Zigor kolpeoren ondorioz jokaldian. Uztartze irekia, berriro baloi hartu, Jolander Zapienek, uztartze irekia eragin, bosgarren aia segiden aukerrezpanago, Anartzelosi barrualdera, eta orain bikain, Ibon Gonzalezen metro batzuk irabazi, Errani dagoeneko Valentziaren zelaian, 20 metroko lerron, eta gainera, Valentziaren alde zigor kolpea. Zigor kolpea jokoan jarri du erdiak, Valentziako erdiak, Marcos Zizuk, ia zelai erdiraino bidaliz ostikoz baloia. Errekaldetik, alboko sakea eskasa, Valentziaren alde. Erranik lapurtu du baloia, eskasa horretan, Jolander Zapiain baloiarekin, gainditu dute zelai erdia Erraniarrek erasoan, uztartze irekia, eta Julen Kano zelairatu dela ikusi dugu, lehen zatiko azken 10 minutuak zigortuta pasa dituelako zelaitik kanpo, Arturo Ribasek uztartze irekiarekin, Olibentzak, Beñat Iradi, Eina Arratiben laguntzarekin, berriro Olibentzak eskuinaldera, Anartz Elosegi pase laburra egin dio Jolander Zapieni, eta orain jarraitzen dute Erraniarrek erasoan, baina zigor kolpea. Zigor kolpea Valentziaren kontra. Eta txartel hori aterako dio gainera Javier Buenori. Javier Buenori, bigarren zatiko 3. minutuan, txartel horia. Eta orain aprobetxatu behar luke, baliatu behar luke Erranik, jokalari bat gehiago direla aurrealdean. Zazpi zenbakia, 3. lerroko eskuin egala, kanpoan, 10 minutuz, epailearen erabakiagatik. Orain Julen Kano baloia jaso du bi eskutara, bultzaka Erraniarrak uztartzela xoan. Baloia berdegunetik jaso, baina gainera zigor kolpea Valentziaren kontra, aukera ona du Erranik. 3 edo 5-7 tanto eskuratzeko jokaldiaren arabera. Eten egin du momentuz partida epaileak, min hartuta zegoelako, Beñat Iradi, baina joko onda berriro, eskasa erabaki du Beñat Arizetak, zangoz, Valentziaren sego lerrutik, 8-10 metrora. Eskasa izango du alde Erranik, gogoratu jokalari bat gehiago dela aurrean Errani. Orain Jolander Zapienek luze gibelera eskas horretan, eta aurrelarien indarrak 2 metrora hurbildu dira, baloia aitzinera erori zaie Erraniarrei, aukera aparta dotore galdua Erranik tantoak batzeko.
aldaketa egingo ditu Erranik, 4 jokalari batera. Batez ere aurrelariak, gehienak, Einar Ratibel kanpoa, Olibentza ere kanpoa, pensatzen dugu zala da, Aieko Miner Uztartzeldia zelairatu dela, Hernaniri dagokionez. Ikusten duzu hor, Uztartze irekia 21 zenbakiarekin Aieko Miner. Eta aukera ederra luke Hernani baloia lapurtu ezkero. Valentziak Teo Lukas Traberrek sartu nahi zuen baloia, baina zigor kolpea egin dute Hernaniko lehen lerrokoek, edo hori adierazi du behintzat epaileak. Luze defensan Valentziarrak zangoz baloi hori, Jokin Oleak garbi jaso du, laguntza bazuen, Anarzelosegin laguntza, baina orain Juan Cruz Mesigosek baloia bi eskura jaso, zelaiaren okupazioa landu nahian, Valentziarra, baina momentuz Hernaniri dagokio jokatzea. Uztartze irekian, Beñat Arizetak pasea ezkerraldera eta zigor kolpea Hernaniren alde. Jokoz kanpoko adierazi die Valentziarrei, Beñat Arizetak baloia eskuetan, albora bidaltzeko asmotan. Eta Antxe Buna Tabernak duen iragarkiaren azpialdean jarriko du Erranik baloia alboko saka ere bitartez. Code Marketing lantegi ere badu, laguntzaile Erranik, eta horri inguru horretan izango da alboko sakea. Valentziak ere 3 jokalari aldatu ditu. Hernanin ez dugu aipatu, baina Unas Goikotxea ere zelairatu da, 17 zenbakiarekin. Lehen lerroa indartzeko. Aieko Minerrek Anarzelosegiri eta ezkerraldean jokaldia jarraitzeko asmotan. Oain eskuinaldean, errekaldean Uztartze ireki askotxo ari dira gertatzen. Xabat Untzu ere zelairatu da, bigarren zati honetan 18 zenbaki duna Eaba, Julen Kanok ezkerraldera eskura jokataraziz taldekidei, Xabi Garmendiak, orain Luciano Abeziak, baloiari eutxe dio, Uztartze irekia, Aieko Minerrek Xabi Garmendiak indartzu talka eginez, Zazuluak, Xabat Untzuek, Aieko Minerri, baina zer adierazi du, aurreratzea, itzin pasea, egin duela Hernanik. Ondorio, Uztartze bildua, Valentziarren alde. Hernanin, Tomas Infantere zelairatu da, lehen lerroko jokalari hori ere, eta zigor kolpea, orain epaiak adierazi eta Beñat Arizetak albora bidali du baloi hori. Arriskua sortzeko aukera du Hernanik orain. Alboko sakea Valentziaren sego lerrotik 8 metrora izango duelako. Kaso honetan Xabat Untzuek hartu du baloia. Eta jokalari guztiak ilaran jarrita, Julen Kano, bi eskura jaso, Uztartze lasoan, aurrelarien jokaldia. Baina defensa ongi ari da, Valentzia, zaila izango du Hernanik bultzaka, lokatza dago gaina, inguru horretan Aieko Miner, Anarzelosegi, motzean eta baloia lapurtu egin dute Valentziarrek,
biziki abiatu da Javier de Orbaneja, baina zorionez Hernaniren alde zigor kolpea. Azkar jokatu bai, azkar jokatu Hernanik, baina Valentziarrak ez zeuden distantzia egokian eta horrek txartel hori ateratzeko eskarazten die hemengo zalei. Zigor kolpea jarri dute abian azkar Hernaniarrek eta ez errespetatzeagatik distantzia. Zigor kolpea Hernaniren alde. Behiat ariz eta baloia albora bidaltzeko asumo osoarekin. Hori da. Segurlan iragarkiaren azpialdean lanerako seguruak eta erleak lantegiaren iragarkiaren azpian. Eskasa Hernaniren alde eta baita irabazi ere gozta lurrean ustartze irekia. Jonander Zapienek hautsi egin nahi du defensa. Hasiera batean talka eginez. Eta ia pixkanaka ensegulerora hurbiltzen. Xabi Garmendia tinko ekin dio eta ezkerraldera jokatu Hernaniren aukera. Orain Iker Eizmendik Joranderren jokaldiaren ostean eta baloia hasiera batean lapurtu egin du Kinross Cameronek. Txartel horia gainera Kinross Cameronentzat. Lehen zatiko Lehen zatiko 10 minutu gainditu ditugu eta txartel horia Cameroni. Aurrez aurre, Hagen aurrez aurre, erresa, Beñat Arizetarentzat eta bederatzi emeretzi. Ea ba, eten alditxoa dugu. Behatzi eta emeretzi. 12. minutuan txartel horia atera eta behatzi eta emeretzi. Ea ba, bigarren zation ezer eskaintzen digun. Momentu zen Arcelosei baloia luze, zelai ardiraino, eta han kosa eta pikin bat, baina Javier de Orbanejak jaso du baloia. Zigor kolpea adierazi dio Peru buru gaini, legez kanpo sartu delako, naiz eta baloia hasiera batean eskuratzeko aukera zuen.
Agetarako jaurtiketa zigor kolpea baliatuz, urrun txamar, errekaldetik. Ez da erresa izango ailegatzea, ailegatu bai, eta ez du asmatu, ez du lortu Valentziako jokalariak baliatzea jaurtiketa. Hain justu ere, Pablo Lamertinek. Hala ere, orain eskura jokatuz, Valentziak arriskua eta baita ensegua egin ere, eskuin hegaletik Patrick Kabalek. Erdi ez ustean harrapatu gaitu. Patrick Kabaleren enseguak. Beraz, 23, Kabalek eskuinaldetik egindako enseguari esker. Valentziarren bigarren ensegua. Eta hori jokalari gutxiagorekin ari direla. Esango nuke, bi jokalarirekin. Eta aukera Kabale berarentzat, ensego egindu jokalarirentzat, eskuin egalarentzat. Hagen artetik pasarazteko baloia eta baita lortu ere gure biztan bai. Hau ez kenuen espero, bi jokalari gutxirekin ari zela Valentzia. Jokalari bat gutxiagorekin. Baina kontua da, 25 jarri dela aurretik, 25, emerezita 25 jarri dela, 26, hobeto esanik. Indar handia jarri beharko du erranik, orain jokin olea luze, bikain jaso du baloia lehen zigortuta egon den hirugarren lerroko giltzak, Matias Bilak, eta horri esker kontraerasoan edo erasoan aritzu aukera izan du Valentzia, baina Jolander Zapiainek baloia askuratu bezain laster, metro batzuk irabazi ditu, baloia askuetan duela. Aieko Miner, Tomas Infante, eskuinera zabalduz baloiak, arrozpide ere zeleratu da, injustu jokalari hori da, baloia jaso duena, 23 zenbakiarekin. Badoaz erraniarrak erasoan aurrera, baina aurreratua aitzin pasea eta uztartze bildua Valentziaren alde. Baliatuko dugu etenalditxo hau, nazioarteko Roberi dagokionez, nazioen arteko 3. jardunaldia jokatu zela edo jokatzen ari dela. Atzo bi emaitza bat harritu gintuen, baina esan digutenez, ez nuen partida ikusi. Partidoan bezala, joko hori gainditu egin zuen Irlandak, eta baita irabazi ere 21 eta 42. Inglaterrak aurreko jardunaldian Eskoziaren kontra 31 eta 20 galdu zuen, eta badirudi atzo ere antzeko partida egin zuela Inglaterrak, eta etxola lortu Irlanda menteratzea. Hortaz, Inglaterrak 21, Irlandak 42. Eta beste norgehiagoka parekatua izan zen ikusgarria, Galesek 23, Eskoziak 26, gaur atxaldeko lauetan Frantzia-Italia. Ea ba, Hernani erasoan hemen Landaretoki rugby zelaian. Armaila aldetik, uztartze ireki eragin, eskura zabaldu, eskura jokatzeko. Ikusi duzue. Joseba Díaz Mendibile ere zelairatu dela, eskuin aldean jokaldia.
eta zalearen animoarekin, ea pixkanaka burua altxatzen duen Erranik erasoan jarduteko etengabe. Eta erasoan jardun ezkero beti lortzen da zerbait. Orain Valentziaren sego lerrutik dozenardi bat metrora eskasa aterako du Untzue azalkariak. Ea eten errentagarritasuna ateratzen dion jokaldi hori Hernanik. Zelaia utziko du Imon Gonzálezek eta zelaira Beñat Garmendia. Ezin ba Hernanik lortu abantaila jokaldi horrekin. Okerez banago, Jean-Marc Igoz eta Patri Polidorik aldaketa guztiak egin dituzte. Uztartze bildua beraz, baina Valentziarren aldekoa. Eta nola edo ala, eutsi diote Valentziarrik jabetzari, baloiaren jabetzari, baita urrundu ere. Zangoz eta zelairatu berria den Beñat Garmendiari aurrera, aitzinera erori zaio baloia beraz. Uztartze bildua Valentziaren alde euren zelaiaren 10 metroko lerroan. Aprobetxatu beharra dauzkatenak Hernanik, bestela eguzkiak bete-betean jotzen du, orain ere. Eguraldiaren aitzakiarik ez. Hernani bultzaka, uztartze bildu horretan, eta baita zigor kolpea eragin ere. Lehen aipatu dugu 6 nazioen torneoa, gizonezko 6 nazioen torneoa, datorren asteburuan atsedena izango dute. Ez da izango partidari beraz, 6 nazioen jopari dagokionez. Eta aipatu dugunez 6 nazioen torneoa, Espainiako maila nagusiko txapelketan, maila nagusiko ohorezko mailan kontuak honela daude. 11. jardunaldia da jokoan, atzo Tisnerosek 29-23 irabazi zion Anpo Ordiziari. Ondorioz, momentuz, lehen postuan Burgos, 35 punturekin, 9 jokatuta, bigarren Kesos, Valladolidiko Kesos, 34 punturekin. Hemen, Hernani erasoan Anarzelosegi blokatu dute, eta baloia aurrirena erori zaio Benetari zertari, baina txartela gainera, zigor kolpea 14 zenbakiari Patrick Cavalleri, txartel horia epaileak, hain justu ere, partidaren bigarren zatiaren erdialdera gauden honetan. Hortaz, Kabale 10 minutuz.
Ea ba, Uztartze bilduan. Aieko Miner baloia eskuetan duela. Hernani, Valentziaren zelaian, ensegulerotik 20 metrora, Armailan aldetik, Uztartze bildua, aukera pixka bat epaileak aldamenera eraman du, Uztartze bildua, lehen biguntze golako, eta hor irriste egiten dute jokalariek, eta olakoetan, bueno, metro pare bat hiru mugio arazi, eta han izango da Hernanien aldeko Uztartze bildua. Aieko Miner, pres baloia jasotzeko Arrozpide luze, zangoz, eta baita ensegua egin ere Hernanik. Oso erasoko zikada egokia egin du Ekaitz Arrozpidek, eta ensegua, bigarren ensegua Hernanik. 14-26. Ea ba aukera baliatzen duen, Beñat Arizetak, aukera ezpano berak egin duen segua. Jauzi eta baita transformatu ere. 14-26. Amasei, hogeita sei. Zenbat minutu ditugu, honan? Bigarren zatiko, 27. minutuan. Amasei, hogeita sei. Bada aukera oaindik. Markagaino horbiltzeko gainera jokalari bakutxa horikin diar dute Valentziarrek. Eta ongi jaso du Teo Lukas Traberrek Hernaniarrek bidalitako goitikako baloi hori, orain kontraerasoan berriro Hernani, edo defentsan esango nuke, zelaiaren kokatzean, eta Jokin Olea galako jokaldia egin behar izan du baloiari eutxi izateko, orain Jonander Zapiainek Uztartze irekia, eskuro jokatu eskuinaldera, orain beste Uztartze ireki bat, Aieko Miner baloia eskuinela zabalduz, Jonander Zapiain, beti bezain langile, eta Aieko Miner luze, Arrozpidek, defentsa zango ostikada jo dezan, goitikako baloiak orain Hernani erasoan, aurrai bitartez, Jonander Zapiainek Jokin Oleari plakajea berandu xamar egindakoa izan zitekeen, baina jarraitzen du Hernanik erasoan, Valentziaren defensa utzi nahian. Momentuz, Valentziaren segulerrutik dozena bat metrora, Uztartze irekia, ez da leku egokia, lokatz asko dagolako hor, baina jarraitzen du jokaldia beste bueno, gutxienez alboko sakea entsegolerrutik 20 metrora.
Zoritxarrez Hernani kontrako zigor kolpea. Zangoz defensan. Valentzia markagailuari eusteko asmo tinkoarekin Valentziarrak. Jokalari pisutsua ditu aurrean. Ea ba, jokalari hilaratze osoa. Zazpi jokalariak, talde bakoitzak, eta eskasa Uen Stadenek jarri du jokoan alboa. Eskuinera zabalduz, Hernaniarrak eskura jokatuz, eta azkenean aurreratua Hernaniren alde. Eta gaurko partida sartzeko sarrerek badute badakizue oparia. Eta 5-9 bat izan da irabazlea. 0-5-9 bat Adarragako tartaren zozketaren saritua. Jokin Olea, baloia bikain jaso, bi eskura, eta Beñat Garmendiari egin dio pasea. Ekaitz Arrozpidek markatu jaso du pasea, eta orain eskuinera jokatzen. Julen Kano gaztea, baloia jaso eta uztatze ireki eraginaz. Eta ostikadatxoa, Ekaitz Arrozpidek, Jokin Olea jaso du, baina bakarri dago, eta azkenean zer adierazi du epailea zigor kolpea. Zigor kolpea Hernaniren kontra. Kostatzen ari zaio Hernaniri aukera duenean etekin hobe ateratzea. Eta orain defensan Zangoz urrun, ez du asko urrundu. Hain justu ere Marcos Zizu izan da ostikatzailea, baina oso metro gutxi irabazitu. Hernani jarraitzen duen orain bezain tinko defensan eta lortzen dituen baloi batzuk. Andoni Larrarte ere, merezi zemaki duna ere, bigarren zatia zelairatu da. Aurrelari freskoak edo behintzat indartsu jarduteko aurrean. Eskasa Valentziak, bikain, Matias Vilas Prikek, uzartzela joa osatu, eta metro batzu, lokaztartean, defensa ona Hernanik, hala ere baloiaz jabetu dira Valentziarrak eta orain luze kanpora, eta ostikatu den lekutik egin beharko du alboko sakea Hernanik, ez bai zegoen 20 metroko lerroaren barruan. Xabat Untzue, 22 metroko lerroan, alboko sakea egiteko prez, bi eskura, luze bai, baina ezin jaso gibelean Hernaniarrek, eta orain kontra erasoan, edo defensa erasoan, Valentzia. Uztartze irikiti, baloia eskuratuko dute berdegunetik, eta baita Zangoz jo ere, handaoan hartzelosegi, bikain jaso du bi eskutara, kontraerasoan, baloiari ongi eutxi, han
Beñat Garmendiaren laguntza jaso du Anartzek, berriro Elosegi. Baina aurrelariek egin behar dute lana, aurrelariek gautsi behar dute defensa. Xabat Unzue. Tomas Infante. Metroak irabazi. Peru buru gainen laguntza jaso eta orain berriro Uztartze irekien Anartze Elosegiri baloia Aieko Minerrek. Segi eskuin aldera erasoan. Buelta ezkerra aldera. Hor Abezia jaso du baloia. Jokalari handia da Abezia. Baloia berdegunean. Zigor kolpean sartu da Valentzia kontrario, baina aukera abantaila eman die Erraniarra eta baita erasoa egin ere. Eta Ensegua zigor kolpea izan zitekeena baliatuta abantaila utzi du epaileak eta ezustean harrapatu dituzte Erraniarrek Valentziako defensalariak. Eskuinaldetik bikain sartu da Beñat Garmendia eta Ensegua. Hogeita bat eta 26. Oraindik minutu batzuk geratzen dira aukera baliatzeko. Gutxienez defensako puntua badu Hernanik, hola bukatu malin bada partida. Beste Ensegu bat eskatzen dute Hernaniarrek. Hernaniko zalea. Orain Gibelen jasoko dute Hernaniarrek, Jon Ander Zapein hor zegoen baloia jasotzeko. Erasoari ekin diote. Eta Jokin Olea bikain sartu da, eutsi dio baloiari, eskuinera zabaldu Anartze Elosegik, ez barkatu. Arrozpidek Anartze Elosegiri eta han kokatu da jokaldea, Uztartze irekia. Eskuinera jarraitzen dute jokaldian Hernaniarrek, Urume aldera. Han ditu Hernanik laguntzaileak, Telepitza, Iparra, hori denak ere, hor present sarean. Hernaniren laguntzaileak, baita Keinu lantegia ere, Goroz, denen beharra. Hor kokatuta jokaldia momentuz, asko mugitu ezinik. Hernani defensan jardun du eta orain ostika da Ekaitz Arrozpidek kanpora. Albora. Ostika luze izan da, egokia. 5 minutu geratzen dira Norgeok amaitzeko. Eta Hernaniren zelaian. Erdiko marra eta 22 metroko marraren artean. Baina oraingoan Valentziarrek jarriko dute jokoan alboko sake edo eskasa. Ea ba. Eskasa eta nola edoala lortu dute Valentziarrek baloiaz jabezetzea. Orain Tinko Matias Bila. Segi lanean batez ere defensan Hernaniarra baloi hori lapurtu ahal izateko. Eskuinera jokatuz, eskura jokatuz, baina rebotea Hernanirentzat. Ja, baloia lapurtza lortu dute, baina Juan Cruz Merikosek eraso ostikada jodu, Anartze Elosegi nola edola baloia harrapatu. Uztartze irekian metro bat edo beste irabazi. Eta Hernani jarraitzen du jokoan. Eskura Unats Goikoetxeak, Arroin Gazteak, berriro Aieko Minerrek, Andoni Larrarteri eman dio baloia, Uztartze irekia.
eta hortik atera behar du Hernanik. Ahalik eta azkarren. Zango laburraz, Anartze Losegi, hor ez da zer gertatu. Baloiala ere Hernanik haieko Minerre berdegunean utzi. Eskuinera Anartze Losegi, ostiko luzea. Eta alboko sakea Hernaniren alde. Valentziaren ensegulerrotik 15 metrora. Errekaldetik alboko sakea. 21 eta 26. Denbora gutxi da gauza asko egiteko. Baina aukera alboko sake irabazi eta ensegua egin behar du Hernanik, baina ezin baloia jaso. Eta aitzin pasea, aurrera pasea, baloia aurrera herri zaiola Hernaniri, ez dute baliatu azken aurreko aukera hau. Ez dugu. Baina oraindik ez da agortu denbora eta uzartze bildua lapurtu ezkero baloia. Enseolorrotik nahiko hurbil dira, 15 metrora, aldaketak Valentziak, denbora pixka bat eteteko. Bultza Hernanik, hori da jendeak nahi duena, baloia lapurtu izateko, baina baloia Teo Lukas Traberrek jarriko du pasabide txoan. Lehen lerroek osatzen duten pasabidea. Eta beraz abantaila du Valentziak, baina Hernanik fuerte ari da, ez du lortu lapurtze azkenean, eta defentsako ostika da luzea. Handa Garmendia, baina Garmendia eskura jokatu beharko dute edo zangoz gora. Bera hortxe zen, Anartze Losegi ere bai. Baloia eta jokatzeko aipatzen du, ez. Abantaila zuen Hernanik eta jokatzeko aukera zeukan, baina azkenean alde hori ez du baliatu abantaila eta uztartze bildua, azkena izan daiteke. 21 eta 26 minutu bat. 21, 26. Hernanik derrigorrez egin behar du ensegu bat irabazteko galdu arren puntu bat badukalako defentsari dagokion puntua, baina partida irabaztea da helburua. Etenaldia orain jokoan. Etenaldia. Etenaldi luzetxoa. Gero aldaketak lehen lerroan, Valentziak freskotasuna behar delako. Gogoratu behar dugu, Hernanik lau partide galdu dituela Elite Liga honetan. Azkeneko hirurak Zaragozan, Valentzia Lesabellesen kontra, 28-26 eta joan den igandean hemen Pozueloren kontra, huts eta 9 lehen itzulian, San Cugaten kontra galdu zuen Hernanik 26 eta 26. Gaur espadu Hernanik lortzen ensegu bat egitea. Ligako 5. partida galduko du. Jonander
Zapiain atera da baloiarekin, eskuinera jokatzen ari dira Hernaniarrak, eskura gainera Ieko Miner, orain Uztartze irekia, Andoni Larrarte jaso du, eskuinaldera mugiarazi du baloia Ekaitz Arrozpidek, orain Uztartze irekia, Xabatu Untzuek, ostika da, eta Valentziarrari baloi ies egin dio, lasaitasun pitin bat, baina amaitu da partida. Epaileak amaitu zeta eman du partida, ezin aukera baliatu, ezin azkeneko aukera baldiatu, eta 21 eta 26 galdu dute Hernaniarrek, ligako 5. partida galdua. 21 eta 26. Gogoratuko du berriro, ze partida galdu dituen, San Cugaten kontra han Katalunian, 36 eta 26, Zaragozan Fenixen kontra 33 eta 14, Valentzian Lesabellesen kontra 28-26, hemen Hernanin Pozuloren kontra huts eta 9, eta gaur Valentziaren kontra 21 eta 26. Laburpentxo bat egingo dugu, lehen zatian, gaurko jardunaldiko lehen zatian, 3 eta 9 aurreratu da Valentzia, zigor kolpeak eraginez eta agetarako jaurtiketak baliatuz. 3 eta 9 izan dugun bezala, zorionez, Beñat Arizetak zehatu du markagailua, 3 eta 9 bigarren zatian, Valentziarrak gogoz zelairatu dira, baliatu dute Julen Kano epaileak kanporatu egin duela 10 minutuz, eta handi 2 minutura Matias Bilak egin du Valentziarren lehenen segua. Kabalek gauzatu, transformatu, 3 eta 16 eta 26 minutuan, Kabalek berriro zigor kolpea, 3 eta 19 eta amaitzeko lehen zatia, 6 eta 19 Beñat Arizetaren transformaketa. Bigarren zatian, Bizpahiru aldiz egondo Valentzia txartel horia zuela, baita jokari bi gutxiagorekin ere, baina soilik zigor kolpe bat baliatu tarte horretan Hernanik, Beñat Arizetak 9 eta 19 jartzeko, baina nahiko segidan Kabalek 9 eta 21 markagailuratu du. Baita ensegu egin ere, 9 eta 26. Kabale 10 minuterako bota du epaileak eta berriro jokalari bat gutxiagorekin Valentzia. Arizetak ensegu egin eta 14 eta 26. Transformaketarekin 16 eta 26. Eta Garmendiak ezarri du 21 eta 26ko markagailua Hernaniren bigarren ensegu eginda. Hori da eman duena norgehiagokak eta gogoratu urrengo jardunaldian kanpo jokatu beharko dela Asturiasen Hernanik. Hain zuzen ere Belenosen kontra. Urrengo norgehiagoka, bigarren itzuliko 5. partida, berriro hemen Landare Toki Errobi zelaian, San Cugaten kontra. Gure partetik, besterik ez, lantalde osoaren partetik, urrengo itzordu arte.